askotan bertan joatzea aukeri eman diten talde bat, futbola ditute eta hortik aparte pertsona bezala ere pixiet lagundu dizu futbolin azkenin gauza asko dago aguanta bertuzunak eta pixiet pertsona bezala ere azten laguntzu lauztenik eta gero lagun mordo bat azpeitea jende mordoa ezautzu aukeri eman dit, bai gazte eta bai nire edad ingurue eta azpeititik kanpoko beste jende mordoa ezautzu aukeri ere bai eta zorionez gehienak jatorra odana jatorratu bai eta oso guztu aldertetik. Momentu gonena Launonain hirugarren maila txapelduna izen ginena eta dolar recuerdo gonena zela hartuta ni uste da egon presupuestu Launona eta ikusute Bizkaiena zenbat diru moitzea hirugarren mailan oso logro handia izan zala ingenuna eta txarra berriz Belaune lezio larri xamara egin nuen dela 3 bat urte hor. Belaune giganto kuzo eta menisku pizkan ditun da hori da etola. Rekuperatzen jo 6-8 eta izate aldima normalin nahi urte terdi inguru pasan ditun ondo jartzeo da berriz kamufolea bueltatzeko eta hoxo la gauza txarretan. Horrenbeste urtean jardun da hor denbori ere libri asko kentzeu eta momentu nintzen aparte lahatxo asmo dut. Gero igual futbol arraz hartuko za berriz da entrenadore oso ze igual aziko geha momentu nintzen. Beste kirol batzu praktikau, ez da igual, excelenti, opalatz, parti batzu, mendibuelta batzu eta listo.